Hauxe da Internet Cafe. Aspaldiko Kirmen. Edinburgoko Prince Street kaleko Internet Cafetik idazten dizut. Eskoziara egin dut ostera eta ez dut aukerarik izan ezer idazteko gaur arte. 18 urte nituenean etorri nintzen ona urtebete pasatzera. Eta hementxe hasi nintzen estraineko kantuak idazten. Bada buelta egin dut hasierako puntura berriz ere. Gauero egiten ditugu sesioak Gras Marketeko pub batean. Nik Bitxasbili izeneko biolinjole georgiarea ezagutu dut eta elkarrekin jotzen dugu. Pitzadura ederra du gajoak. Besarkada bat, eme. Mikel Laguntzarra. Neu ere egon nintzen Edinburgon uda batean ingelesa ikasten. Mehatzari batean hartu ninduten mutil koskorra, baino ez nintzelarik. Boben etxean. Bob zaharra sindikatuan sartua zegoen, baina asteburuetan golfean jolastera eramaten ninduen. Golfean ikasi behar nuela esaten zidan, probetxuzko pertsona izateko. Nik enuen ulertzen, nola zuen gustuko golfa komunista batek. Eta berak esan zidan, ai mutil, dotoreziak ez du zerikusirik diruarekin. Internet Cafe da, izena berak esaten duenez, mezu elektronikoz osatutako emanaldi bat, ezta? Mikel Urdangarinek heltzen dizkit mezuan niri, eta nik berari beste batzuk. Bata Euskal Herrian dago, eta bestea dago Euskal Herritik kanpo. Kontua da, mezu horien barruan, bakizu mezu bat jartzen duzunean, joan daiteke dokumentu bat, testu bat, edo joan daiteke kanta bat, atxikia, ezta? Orduan, tartekatzen ditugu atxikitako dokumentu horiek, kantak, poemak eta abar. Oin, ez dut esango, mezu horiek benetakoak diren, benetan bidalitakoak diren, ala ez. Kirmen, asko gustatu zait lamien kontu hori. Ondo dakizu aspaldi erori nintzelani haien zeretan, eta oraindik ezin atera nabilela. Bestalde, oroituko zara nola telefonoz kontan izun, musika festival baten harira zetlan irretara joan behar genuela nikak eta biok. Bada bertan gaude honezkero, irletan. Egun bateko bidaia da onainokoa, zatirik luzena ferriz egin beharrekoa. Irlok Eskoziatik 300 kilometrora daude, ia Norvegiaren pare. Leku zoragarria da, klima gogorrekoa zinez. Jende aldiz gogorra bai, baina bereziki atsegina ere, parranda zalea morratuak. Gustora gaude, Georgiarra eta bio giro honetan. Atzo baina, eta hauxe da kontatu nahi nizuna, uste gabeko ikuskizuna izan genuen gure begien aurrean. Azken tragoa egin eta gero, hotelerako bidean, aurora boreala deritzon fenomenoa ikusi genuen zeruan. Espektakulu itzela behenetan. Zenbat kolore eta zenbat indar zeru ilunean. Izarran hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai, hautsartatikan uste gabean, noiz baigina den gu ernai. Egia esan nire kanturik ez dago, berez emankusi nuntan, nahi eta ganera. Orduan gure elkarrizketa honetan, postabidezko elkarrizketa honetan, atxikia doazen gauzen artean kantuak ere badagoz. Gure gustoko referentziak, ez da referenteak ataratzen dugu, hor Mikel hau atatzen da, adibidez ez da Lou Reed, Tom Waits, tangoren bat edo beste, Mexikora behiten dugu aldea. Ez dakit, nola iteko musikalki berez gu daukagun esparru zabela do adirazi nahi dugu, ez da? Barpuerto zen irudia, musika, literatura. Zaharregia txikiegia agian zen musika eta olerkiak.
Eta hemen hitzak protagonismo handia hartzen du. Ikuskizun hau iaia dena hitza da. Eta gero elkarrizketa bat dago bion artean, hori da desberdintasuna, ez? Zeuretan eure mesedeagatik biok egotea nahi neuke. Zeuretan eure mesedeagatik biok egotea nahi neuke. Gure atian naizea hotza, hotzitu eingo ginake. Gure atian naizea hotza, hotzitu eingo ginake. Nire kapia zabala data, biok tapauko ginake. Nire kapia zabala data, biok tapauko ginake. Batetik tira, bestetik tira, puskatu eingo genduke. Batetik tira, bestetik tira, puskatu eingo genduke. Neure herrian telia merke, berria eingo genduke. Neure herrian telia merke, berria eingo genduke. Baditu momentu batzuk barregarriak direnak, beste momentu batzuk ez dienak bat ere barregarriak, eta gogorrak direnak, eta bueno, hala doaz ez. Bata bestearekin elkartuz bizitzan bezala. Mikel, gaur ordenagailuan erabat ahaztuta nuen poema bat aurkitu dut ustekabean. Poema 1988ko bake garaia bertan behera geratu zenean idatzi nuen. Gorde egin nuen orduan eta gaur arte ez da agertu. Eta begira, irakurri dudanean bizi-bizirik dagoela sentitu dut. Poeman gure aitaren gaixotasunari buruz hitz egiten dut. Eta gogoratu naiz, berak esaten zuen esaldi batekin. Berak eta aurretik Aiton Amonek. Konponduko alda gurea ni hil aurretik. Irrati txikia. Bai, amaitxo aurretik, behar da moduan geure lujozko laguntzaile aurkeztu nahi dizuegu. Biolina Nike Abitsasbili. Anak idatzi dizutaz, dinondo zaudela, Oslon bizi zarela orain, ara eskondu zinela, San Antoniotan, pol-polera bidean, laino artean, bi amoradu maldan, gora, gora. Gora, gora, gora. Kirolarekin alderatuz ez, hitz egingo bagenu, bikote atzelaria eta aurrelaria pelotan bezala oso ondo elkar ezagutzen dugu, badakigu bakoitzak nola botako duen, nora botako duen, eta nola pilota, eta hor oso ondo elkar ulertzen dugu. Idazle bat edo beste zoze baino gehiago, nik lagun bat ikuste dut, persona bat, eta hor petzato lokarri sendoak lotzen gaituela, eta holan etortzen dizela gero gauzak, ez da? Bestela, ene banaino erraz ikusiko guztia.